Iratxe Retolaza filologian lizentziatua, bueno, ezagutu dugu literatur kritikan, literatur ikerketan, une honetan Ueuren Goi Institutoan ari da, irakasleen prestakuntzarako masterrean irakasle eta trebatzaile. Eta azken boladako lanildoetako bat du, nolabait jarri diogun etxeko lanari erantzuten diona, ez? Hain zuzen ere, zer etxeko lan ditu hezkuntzak gazteak benetan euskalduntzeko. Egiaz, euskararen jabe egiteko. Eta, bueno, ez da galdera erreza erantzuteko, baina erronka onartu du, beraz, ea, zer diozko. Egunon, eskerrik asko, oraintxe zer baino lehen nahi dut jakin nola aldatu behar dudan pantaila. Bai, pantaila aldatzeko... bale, barkatu, oraintxe. Ja, oraintxe kokatuko naiz eta hasiko naiz. Egunon, eskerrik asko, pixka bat respetua ematen dit hemen egotea, eta ardura ere bada, ze pentsatzen nuen, nik ere askoz baiezko eman nuenean foro txikiagoa izango zala, eta bueno, elkarrekin hitz egiteko beste espazio bat, eta orduan nik hainbesteko ardura ez hartzekoa, norabide bakarrekoagoa izango delako gaurko nire ekarpena formatuagatik ere. Galderek ere beldurra ematen dute, ez, eta Joser Gartziak ala zion, ez, galdera ikurrek zergatik dute hain forma beldurgarri hori, ez, amu forma eta sega forma badutelako, eta gaurko galderek badute edo niretzat ere bada ez arduratik hartzeko galdera, ez? Galdera honi erantzungo diot, baina galdera honi erantzun aurretik, bueno, erantzungo diot. Galdera hau galderez josiko dut, bai? Baina pixka bat gaurko ariketa edo dudan denboran egingo dudan ariketa izango da, ba nik bai ikasleekin izan dudan harremanetik, bai irakasleen formatzkuntzan izan dudan harremanetik, eta baita ere kulturgintzan, belaunaldien arteko sareak egon badirelako, hortik jaso ditudanetatik bildu ditudan intuizio batzuk, ez dago ikerketa lan bat honen atzetik. Hori esan nahi dut ezer baino lehen, baina izan daiteke agian ez ikerketa lan bati, esango du... Vale. Ikerketa lan bati heltzeko bide bat agian edo zuekin hau kontrastatzeko modu bat. Ezer baino lehen abia puntuko hiru gogoeta egin nahi ditut, gero zazpi etxeko lan jarriko ditut horrela, denok egiten hasteko, ados balin bagaude edo negoziatzeko edo desadostasunak adierazteko. Hiru abia puntuko hiru gogoeta egin nahi ditut, bata da belaunaldi arteko guneak elikatu behar direla eta hori ere aipatu da hasieratik. Eta iruditzen zait, elikatu behar direla norabide bikoitzean. Egia da guk entzun behar ditugula, baina egia da haiek entzun behar gaituztela, ezpada, bakarrik esateko, agian desadostasuna adierazteko, ez? Baina esan nahi dut, iruditzen zait, elkar entzun behar dugula, belaunaldi, hainbat belaunaldik, eta gai honekiko kezka dugun hainbat belaunaldik, guk entzuteko, bai gazte gauza batzuk, eta gazte ezberdinek, ez? Gazte komunitate asko daudelako, nola bizi dituzten gauza batzuk, baina haiek gu ere entzuteko, esateko, zer ez dugun erreproduzitu behar, ez? Gu entzutean, jakingo dute zer ez dugun erreproduzitu behar, zer agian landu dezakegun zerrez, ez? Haiek gu ere entzutea guri ere, batzutan kontra egiteko, iruditzen zait, espazio horiek sortzea oso garrantzitsua dela. Eta egia da, belaunaldi arteko espazioak batzutan, eta gaur egungo dinamiketan, falta zaizkigula, baina hezkuntza badela, belaunaldi arteko espazioak biltzen dituen gune bat, berez. Baina iruditzen zait, orokorrean, kenduta ikastetxe jakin batzuk, ze esan bezala hau intuiziotik egindako gogoeta bada, eta beraz gauza orokor asko esango ditut, joeratzat ditudanak, eta ez zuen ikastetxe konkretuetan gertatzen direnak. Ze agian hemen zaudeten guztiok, nik esandako gauza batzuk oso praktika honetik egiten dituzue. Hori esan nahi du lehenik, ze askotan nik joera nagusi ez hitz egin nahi dute, eta ez ikastetxe konkreto guztietan gertatzen diren gauzez. Badakit ikastetxe jakin batzuetan belaunaldi arteko harreman horiek elikatzen direla, guneak sortzen direla, espazioak sortzen direla, ikasle irakasleen artean eta adin ezberdinetako ikasleen artean dinamikak egoteko,
baina ez da joera nagusia, nik esango nuke ez. Eta iruditzen zait, beste gaietan egin behar den moduan, euskalduntzeari begira eta hizkuntza auziari begira ere, sortu behar direla belanaldien arteko espazioak. Jakiteko guk zer bizi izan dugun, jakiteko guk bizi izan dugun hori nola birpentsatu behar dugun beste batzuen begiradatik, eta elkar elikatzeko. Eta jakiteko eta denok kontzientzia izateko erreferente garela. Irakasleak izan gaitezke erreferente, eta batzutan kontrareferente ere, baina ikasleak eta ikasle helduagoak badira elkarren erreferente, ez? Eta iruditzen zait, hori lantzeko beharrezkoa dela gune horiek elikatzeko dinamikak pentsatzea. Bestetik, beste gogoeta orokor bat egin nahi dudana, etxeko lanetan sartu aurretik, bada, hizkuntza ardura eta hizkuntza ardura partekatu bez hitz egin behar dugula. Eta iruditzen zait, eta hau intuizioa da, baina bueno, hainbat forotan gauza asko agertzen ari direla, baina ez garela komunitate bezala hizkuntza ardurak eta hezkuntza ardurak behar bezala lantzen ari. Adibide batzuk jarriko ditut. Hor diot, aipatu direlako hasieran, eta askotan aipatzen da, eta bai, jendea euskaldundu da, euskaraz ikasi du hezkuntza sisteman, da horri eskerrez, euskaraz dakien jende gehiago dago, baina iruditzen zait horren inguruko ere gogoeta kritikoa egin behar dugula guztiok, irakasleok, hezkuntza sailetik, hezkuntza egituretatik, eta bar, tabar. Zergatik, iruditzen zaidalako ez dugula pentsatzen adibidez hezkuntza sistemaren hainbat urratsek laguntzen duten hortan ala ez, adibidez. Ipar Euskal Herrian ari dira Euskal Baso bat diseinatzeko ariketa egiten eta borrokan hezkuntza saia eta hori eskatuz. Ari dira pentsatuz Euskal Baso horrek nola beharko lukeen izan, hizkuntza gaitasuna bermatzeko, kultur gaitasuna bermatzeko, Euskal Herriaren hori guztia diseinatzen ari dira. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan selektibitatera goaz eta euskararen ikasgaiak jada logika bat eraikitzen du nahi gabe, ja, zentzu komun bat sortzen duena, hezkuntza dinamika osoa baldintzatzen duena, ez? Ta Nafarroan aldiz, beste azterketa mota badago, beste garatuagoa dena, bai? Diot, bueno, adibidez, hortan ez dugu ardura hartzen, han eta hemen aipatzen da, baina ez dugu ardura kolektibo hartzen eskatzeko proba hori adibidez alda dadin, diot adibide bezala. Beste adibide bat, guk UEUN irakaskuntza masterrean, izena emateko eskatzen da bebi maila. Hortxe egon ginean ze bat eskatu ala ez, bueno, eskatu bartzelakoan, ez zan onartu, bueno, bebi. Ze gertatzen zaigu eta pentsatzen dut zuek beste hezkuntza esparru batzuetan gertatuko zaizuela. Ze birekin badute gaitasuna bermatzen duen titulu agiria hartzen ditugu, eta gutxi batzuk, ze hemen, bueno, bakizue irakaskuntza masterrean sartzea odisea izugarria dela, hortaz ere pentsatu beharko dugu, ze ez dugu nahikoa plaza Euskal Herrian euskaraz, euskal ikuspegitik irakaslea formatzeko, bueno, hori da hezkuntza sistematik ere birpentsatu behar dugun beste zerbait, baina sartzen diren horiek, egia da, sartzeko odisearen ondoren, gutxi batzuek naiz eta be bat dutelakoan sartu, ez dute, ez? Eta batean guk dugu ardura urtebetez formatu behar ditugu. Nola irakasle izateko, ez dakit, biologia egindun batek irakasle izateko eta gainera hizkuntzaren ardura hori. Eta hau diot orain gertatzen ari zaigulako, baina niri guri ere unibertsitatean halako dinamika asko izaten genituen, eta orokorrean, eta gero desadostasunak kafean esan, eta oso pozik, beste dinamika batzuk balin badaude, mesedez esan, ezagutu nahi ditugulako eta transmititu. Baina gure dinamika orokorra eta unibertsitatean ere bazan, onarte iritsi balin bada, eta horrekoek onartu badiote, ez naiz ni izango bidea topatuko diona. Eta orduan hurrengo katera pasatzen da. Eta hurrengo katebegikoak ere zer pentsatzen du, nik ez diot oztopatuko bidea. Orduan hor badago ardura kolektibo bat, nik adibidez izugarrizko minez bizi dudana, hor Taliban esan izan didatelako askotan, esan dudanean baliabidea jarri behar ditugu, ez da bideak oztopatu, baina baliabidea jarri behar ditugu katean aurrera ez egiteko, pertsona horiekiko respetuz ere, eta konfiantza martzaile pertsona horiei garatu dezaketela gaitasun hori eta baliabideak eman. Baina kate hortan ari gara, adibidez, irakasleak sortzen, B2 gaitasuna ez dutenak, eskolara joango direnak, ustez, B2 gaitasunean formatuko dituztenak ikasleak. Orduan, nik batez ere iruditzen zait, benetan hezkuntza komunitate bezala guztiok, katean gauden guztiok, ardura kolektibo horri heldu behar diogula,
eta pentsatu nola joera hauek joan gaitezken pixkanaka birpentsatzen. Eta horrekin lotuta bada beste alderdi batez, hezkuntzatik, hizkuntza eta kultura gaitasunen funtsezko izaeraz jabetu bar garela, ez? Batzutan beste gai batzutan erdipurti baldin badaude agian jarriko ditugu asko zerre refortzu handiagoak edo pentsatuko dugu ez dizkiogula ematen ikasleei bizitzeko adina baliabide. Hizkuntza eta kulturarekin gauza bera gertatzen da. Ulertu behar dugu ikasle bati hori ematen ez badiogu iruzurra izateaz gain, ez diot, hori iruzurra realizateke, hezkuntza sistemak esaten baldin badu hori eman behar diola, bada iruzur kolektibo bat, baina iruzurra izateaz gain bada ere pertsona horri bizitzeko behar dituen tresna batzuk ukatzea, ez? Ta iruditzen zait hortaz jabetzen ez garen artean ere ez diogula neurri batean esan nahi dut, esatea, lasai oraindik ez duzu gaitasuna, baina lagunduko ditzugu gaitasuna garatzen, tabar, pertsona horri ondare bat ematea da, eta pertsona hori tresna batzuk ematea da, ez? Ta iruditzen zait, batzutan, zentzu komuna birpentsatu behar dela, hortik. Bai, eta orain berriro, ez dakit oso ondo hau nobla, bai, kompetentzia digitaletan trebatu gabeko, orain asmatu den nora, bale. Arinez, pixanaka. Bai? Oraintxe etxeko lanak zazpi jarriko ditut eta joango naiz agian momentu batzutan azkarrago edo laburrago denbora ez lapurtzeko inori, baina pixka bat pentsatu dituan zazpi etxeko lan eta hauegia badira igual eskola testu inguruari begira eta ez hezkuntzari begirakoak, pentsatu dituanak agian eta irakasleak entzunda eta praktikak entzunda buruatu zaizkidanak, baina esan bezala dira guztion hartan birpentsatzeko elkartuko garelako hainbat forotan eta bestela gero kafean esan lasai ez erreproduzitzeko okerrak. Batetik iruditzen zait pentsatu behar dugula gune babestuak sortzearen ideian. Ez, hori irakasle batekin material bat egiten ari nahintzela, material didaktikoa aipatu zian euskara eta literaturarako, batxilergorako, eta berak hori zuen buruan, eta azkenan hori jarri genuen materialaren lehen horrian, ez. Gune babestua sortu, egia da irakasleek askotan agian pentsatzen dutela hizkuntza profilaz eta kultura profilaz eta baita profil sozialaz ikasleena. Baina ez dakit, eta agian bai, esan bezala, zuen ikastetxetan egiten da, ez dakit egiten den ariketa kontziente bat guztion artean hitz egiteko zeintzuk diren nundik abiatzen garen, ze behar ditugun parte hartzeko, ze argi dugu, ez, elkarrekintza hauzkotasuna izango dela etorkizunean, ez, hezkuntzan urratsak egiteko bide bat, besteak beste, hori egituratzeko lehen lana da gune babestu baten dinamika abian jartzea. Horrek esan nahi du, hitzarmenak lehen momentutik gauza horien inguruan ez hizketan jarri behar garela, hizketan taldean eta elkarri adierazi ze behar dugun, bai parte hartzeko aukera izateko, bai parte hartzeko gaitasuna izateko, eta tabar, ez? Piskat horren inguruan iruditzen zait, ez, aukerez eta mugez hitz egitea garrantzitsua dela, eta bueno, gune babestuaren ideia hori ere kontuan hartzea garrantzitsua dela. Ekarri dut adibide bat, eta jungo naizelako pixka bat ere gazteak entzuteko edo gazteekin aritzeko deia ere bada esparru hau, eta kulturan ari dira gauza asko egiten, askotarikoak, eta hori bada ere gaztei entzuteko leku bat. Ez da, Olaia Entziarteka aipatzen du, ez, beklasekoa kantuan, beklasekoa izatearen konplejurik bat ere ez, erdara traketxean mintzatzearena ere ez. Honekin diot, profil linguistiko asko daudela eskoletan, eta garrantzitsua dela, ez askotan profil batzuk daudela ikusgarriago, beste batzuk, baina iruditzen zaidela hitz hartzea, edozein, hau da profil bat, ez? Baina beste edozein profilek hitzak hartzea eta elkarri kontatzea nola sentitzen diren, behintzat guk unibertsitatean batzutan oso garbi genuen espazio banatzen zela intuitiboki profil linguistikoen arabera, ez? Ohartzen zinen, ezagutzen zenitunean ikasturteak aurrera ginala. Baina, eta beraien artean zutela besteekiko aurriritzi eta sentimendu asko, inoiz esplizitu egiten ez zirenak. Ezagutzen zenitunean eta elkarrekin hizketan jartzen zenitunean, ohartzen beraiek elkar ulertzen zuten gehiago, ez? Eta elkar ulertze ariketa horrek sortzen zuen
Ba, bi norabidetan ere komunikazioa aregotzea eta komunikazioa aregotzeak egiten zuen euskal hiztun aktiboagoa zenak eragiteko ere gaitasun handiagoa, ez? Orduan pixka bat hortik doa lehenengo txolan proposamena. Bigarrena auzia izendatu. Iruitzen zait, eta bueno, hau entzun didazue leku askotan, berdintasunaren liluraren momentu batean agian hori arrakalatzen ari gara orain, baina Araba Bizkaia eta Gipuzkoan, ere mortaz ari naiz, ez naiz ari, Lapordi, Baxena Farroa, Zuberoa eta Nafarroaz, ari naiz Bizkaia eta Gipuzkoan egon dela berdintasunaren lilura moduko bat, ez? Eta legezetara uz euskarak babes instituzionala izan duenez, berdintasun egoeraren imaginario bat sortu da. Eta horregatik ere, eskolan hizkuntza auziaz esplizituki gutxiago hitz egin da. Eta pixka bat iruditzen zait horrek ere ekarri du ez dugula orokorrean, ez, irakasleok eta ikasleok, ari naiz ere ardura gure posiziotik ere, ez, horrekera ez ditugula diskurtsoa garatu, ez ditugula kokaguneak garatu, gero gizartean dauden gatazka batzuei erantzuteko. Pentsatu dugu, ez dugu landu diskurtsorik. Horretarako ez, ezagutza soziolinguistikoa garrantzitsua da, bai ikasleen ikuspegitik, bai irakasleen ikuspegitik, ze murgiltze eredu bat izan dugu, eremu batzutan edo eredu batzutan, baina murgiltze eredu horren izaeraz, kontzientziaz, ez da hitz egin, iruditzen zait azkeneko, agian hasieran bai, sortu zenean eta egituratu zenean, baina bere zulertu dugu horren transmisioa, zertzen murgiltze eredua, zer ekartzen zuen tabar, uste genuen transmisioa berez, ekarrizuko zula irakasle belonaldi batetik bestera, eta ikasle belonaldi batetik bestera, eta orduan ez dugu gure artean adostu zer izan beharko lukeen, izan beharko genukeen, ez dugu egituratu zen, eta irudipena da, eta gero. Eta gero ez dugu horren inguruan, ez, lanketa batekin. Eta askotan nik adibidez orain irakaskuntza masterrean ere ikasleak dereduan ikasi dutenei esplikatzen diegunean, bapatan haientzako zerbait berria da. Ez ziren ohartu ere haiek hezkuntza egoera edo testu inguru hartu horretan zeudela. Horrekin esan nahi dut, eta hasieran ez dut aipatu, baina hau garrantzitsua da auzia izendatzeari buruz hitz egiten dugunean, claro, hezkuntza eta hezkuntzak euskaldundu behar duela ulertzen dugun, hezkuntzak euskalduntzeko tresna izan daitekeela pentsatzen dugunok, atzean dugun ikuspegia da hezkuntzak gizartera aldaketarako egitura posible badela, bestela ez genukelako. Ulertzen, bai? Hortik abiatu nahi du ezakiz beste auzi batzutan, feminismoan da bartabar argi dugu edo balioen eraldaketan edo argi dugu, eta euskara euskalduntzan ere argi dugu, baina horrek esan nahi du, abiatzen garela, lan egingo dugula eskolan, gizartean dauden egoerak iraultzen, edo eraldatzen, edo diot, ze batzutan ere bada, auzia izendatzeari begira, jende asko esaten dizu, baina egoera hori du herrian, ez, edo familian, diot, zentzu komun horiek ere, edo, aldatu behar ditugula, ze printzipioz, egorea erauri izan dezake, ez, eta matxismoa egon ere badago, baina printzipioz guk egiten duguna, egin nahi duguna da, hezkuntzatik praktikak aldatu, ez, hori, orduan, auzia izendatzea, garrantzitsua da horretarako, hizkuntza urratsak eta hizkuntza gutxiespenak partekatzeko guneak falta direla iruditzen zait, eta hori bada igual Donostian ere lagun batzuen semeak bizi zantzunagatik, beste protokola batzuk badaude, azken batean, edo iruditzen zait, ikusgarriagoa direla beste protokolo batzuk, eta ari naiz gutxiespen ez, ez naiz ari eraso ez. Baina beste protokolo batzuk badaudela, bestelako gutxiespenak jatorria dela, generoa dela, eta badaukagu hor alarma bat, badaude protokoloak diseinatutak, berez, gainera hezkuntzarako. Ez dago protokolorik hizkuntza gutxiespenak eta hizkuntza erasoak, ari naiz askotarikoak, gero kontua da, hizkuntza eraso ez ari garenean, hizkuntzen artean daudela botere harremanak eta daudela zapalkuntzak, eta bar, ez dugu protokolorik, ez? Eta goratzen dute guraso hauen semeak bizi zantzula, Donostian bertan diot, eskola batean, dereduan, berdin dut estengura, baina diot, alako kasu gehiago pentsatzen dute egongo direla, berak euskaldun aritzen zen, de euskaldun txat zuen bere burua, eta klasean
Ez eta esaren gehiengoa, baina bai ahotsa hartzen zunak, ba, espainoltza zuen buru, bere burua eta espainol aritzen zen. Eta klasean, etengabean, ozen, esaten zioten, espainoltzara, esaten zioten, baina gutxiespen kutsu batekin. Gurasoek jakin zuten, ba, irakasleek esan ziotelako, bueno, hau esaten diote, baina, bueno, berak lasai darama egiten du, bakarrik egun batean jarri zen urduri, baina egin zuen, eta jakin zuen horregatik. Eta, bueno, oso ondo, eta segimendu bat egon zan, eta listo. Baina, etzen lanketa egin ikaslekin, ulertzen da, zan nahi dut, egia da, irakasleek, zan nahi dut, ikasle horren jarrera babesten zutela, eta esan ziotela, baina, etzen pentsatu, hor egin bartzenik lanketa bat. Eta da adibide oso simple txiki bat, baina diot, esaten dugunean nola zen ez, hizkuntzen arteko ahotsa hartzean edo sartzean, eta izan daiteke kontrara, esan nahi dut. Zer esan nahi dut, izan daitekela kontrara beste hizkuntza praktika bategatik, baina diot, hizkuntza praktiken inguruko gutxiespenak eta halakoak ez ditugula esplizitu egiten. Esan nahi dut, beste egunean ere eskola batean esan ziaten, ba, eskola laikoa da, oraingo sistemagatik, ba, kristau eskola nahi zuen batek, ba, bertara joan bar izan du, oso katolikoa da aurra, eta jaso izan ditu, ba, bueno, ba, irainak edo olako, eta egin dute lanketa bat horrekin, ez, ba, bueno, aldalari saiesteko. Nik esan nahi duena, ez dut esan gauza larria direla, baina esan nahi dut fokua, oza, hizkuntza denean, iruditzen zaidala, orokorrean gehiago, bueno, hori gertatzen da, gizartan ere gertatzen da, eta ez dugu lanketarik egingo, eta, bueno, irudipena da. Gero, horregatik ez, iruditzen zait, ba, hizkuntza auziak bideratzeko protokoloa falta direla, eta hizkuntzen eta botere harremanen inguruko lanketak egin bar direla, eskolako testuinguruak eta gizarteko askotariko testuinguruak alderatzeko. Egia da, eta alderatzeko hau diot, eta badakite orain askotan aipatuko dudala feminismoa eta genero gatazka, bueno, hori ere nire lan ere mudelako, baina batez ere hori delako gatazka bat momentu enten izendatua duguna. Eta orduan adibide bezala balio digu, ba beste gatazka batzuk agian hain izendatu ez ditugulako. Ze gertatzen da, ez, ezkidetza lantzen ari garenean, eta hori nahiko argi ikusten dugu, ez? Eta badago gauza bat lantzen ez duguna, eta hori jarriko dugu konparatzeko hizkuntzarekin. Kalean, ez, hizkuntza testu inguru askotan, ba, esan ezagun, ikusten da, emakumeek posizio indartsua dituztela. Agian gehiengoa irakaslea da, agian zuzendaritzan dagoen jendea irakaslea izan daiteke, eredu, balioesten den eredua izan daiteke ikasle eredu bat, nola bain neurri batean femenitotasun eredu batekin bat etor daitekena, tabar, tabar. Testu inguru hortan, ba, gizon eredu batzuk deseroso sentitzen dira, ze ikusten dute, eredu honek, baliozten du justu, ez, eta ematen dio hautsa justu, ez, hauei, eta gu, hemen, ze hori esaten dute, baztertuago garela, ba, gainera eskatzen digute, ez, ba, eta oso gutxi lantzen da, esateko, hau da, gizarteko testu inguru oso isolatu bat, baina hemendik kanpo gertatzen dena den hortan, zuk hemen beste botere mota badakazu, beste leku batetik, eta gizartean gertatzen denean beste gainera botere askoz gehiago dituzu. Ez dakit ulertzen den esaten ari naizena. Bai, diot, esan dut, ze gatazkez ari garenean, espazio bakoitzak egituratzen ditu bere logikak. Bai? Eta orduan eskolako testu inguru horrek desitxuratu ditzake gizartean gertatzen den diren logikak. Hizkuntzarekin bezala. Ez? Eskolan, bat batean, euskara da nagusi, izan daiteke nagusi, euskara da eskatzen dena, eta orduan haiek zer sentitzen dute, ba, hemen botera du euskarak, eta niri gainera eskatzen ditori da, eta iruditzen zait, justu lanketa hori dela bera, ez, ez, ba, hemen botera du euskarak, delako, bueno, leku jakin bat hain zuzen, gizartera aldaketarako funtzio bat duena, bat kanpoan boterea ez duena horri boterea mateko, bueno, esnahi dut, dinamika guzti hori, baina ez dugu hori kontatzen, eta normala da, eta orduan, ba, ez diegu haiei ez guri kontatzen, esan dut, normala da, eta gertatzen dira ba, zinegonak. Tabar. Bai, bai, ikarriko dut, ibilbediren abesti bat gerora ere, ba, bueno, ez, aipatuko dituan batzuk, eta lokatzetan sartzeaz aritzeko, eta lokatzak ere izendatzeaz aritzeko, eta ekarri dudan orain analogia horri buruz ere pentsatzeko, eta, bueno, esan duguna, ez, kulturatik ere entzuteko. Lokatzarena, lokatzez gainezka etxea, ibaiak eztanda egindu, eta gurea zen ardura.
Ibainak gainezka egindu, saiatu garbitzen, tematu markarik ez uzten, indartu leio eta ateak, lokatzari lekurik ez uzten. Eta berriro zaitu dala hemen, kolpe batez dena lokazten. Baina behin betiko ez da ezer, lokatza kutsunea betearen, lokatza kanporatera. Baina berdin duia da, horma nola lokatzaz barnea, markaz betea da, horma nola lokatzaz barnea markaz. Bai, ta bunekin esan duena da lokatzari heldu hartzaiola, bai, eta markak hor daudela eta mota askotako, ez? Bueno, hau da, ez gehiago, ez, bueno, ez etxe barrukoari ere begiratzen diona, baina espazio guztietan daudela auziak eta auziak izendatzea ere garrantzitsua dela, hain zuzen auziak askatzeko, ez? Baina iskin egitea ez dakarrela auzia konpontzeko biderik. Hirugarren etxeko lana, gero denak, ez, pikutra bialtzeko, nahi izan ezkero, hirugarrena da, tokikotasunetik plazak hartzea. Eta pixkate honekin aipatu nahi dut, lantzen dugula, edo aipatzen dugula, auzkotasuna landu behar dela, aipatzen dugula, ez, elkarrekin zelandu behar dela, baina iruditzen zait horrekin batera, eta bueno, hau da ere Seaskako lagunei entzunien ideia bat, beraz, hau beste asko bezala ere lapurtutakoak dira, bai, alako foroetatik ere. Haiek aipatzen zuten, bai, euskara irakastea tabar ondo, baina irakatsi bartzitzaiela aurretan, erabe, eta gaztei, irakatsi bartzitzaiela plazan hitza hartzen. Ez nolabait, faltan gehien kostatzen zen alako, ez delako, lotzen balin bazuten espazio bakarrik, hizkuntza espazio batekin bakarrik, gero ez zirela ahaldunduko eta ez zutela beraien nortasuna ere ikusiko plazan hitza hartzen. Eta, bueno, eta Euskal Baxoa eta alakoa pentsatzen ari direnean, alako gauzekin ere bai, ari dira lanean. Eta iruditzen zait, egia da, plaza hartzea garrantzitsua dela, eta kasu honetan ez, tokikotasunetik ere plaza hartzea. Ze nolabait, sortzeko norbere herrian edo auzoan, ba, euskarazko plaza horiek. Izan daitezkela, ba, euskara, ez, eskolako dinamikak beste plazea batzutara eramatea, bai, kulturaren bitartez edo bestelakoen bitartez, baina hitza hartzea, izan daitekeela eskolaz kanpoko ere mistoak sortzea, ba, eta hori zarautzeko eskol, ez, udaletik badakizue hainbat ikastetxeren artean elkarren arteko sare bat sortu dutela ere, eta ez bakarrik ikastetxe barruan, ez bada ikastetxeen arteko ba, ikasleek eta dinamika batzuk ere martxan jartzeko hain zuzen ere, eskolaz kanpoko eremu hori hartzeko beste nolabait gehi ikasleen arteko dinamika batzuk sartzeko, bueno, hortan ari dira eta pentsatzen ari dira plaza hartzeko modu hoiek. Eta gero, garrantzitsua da tokiko satasunetik plazak hartzeko modu horiei buruz pentsatzean beharrizanak euskal kulturaren bitartez asetzeko edo eta ez euskararen bitartez asetzeko ariketaz ere pentsatzea, ez? Alegia, pentsatzea ba, gazteek, herritarrek ze behar duten, eta behar duten hori sortu, sortu behar badagoelako, baina sortzeko dugun gune hori edo baliabide hori, ba, euskaratik eta euskal kulturatik pentsatzen, pentsatzea, zubiekin nahi bada, jada berez hase behar den zerbaiti erantzuten diolako, ez? Eta bueno, hori eskolatik ere, orain aipatzen denean, ez? Herriekin eta auzoekin zubiak egin behar direla, ba, hori eskolatik ba, garrantzitsua da. Aibarkatu. Hortxe etxeko lana. Eta ora, pixka bat onta zaritzeko eta plazak hartzea zaritzeko eta guri plazak kentzea zaritzeko, ez hori garrantzitsua da, zen hemen nago, baina nire bokazioa da norbaitek niri plaza kentzea. Bai? Noiz zer nork poema irakurriko dut. Hogeigarren mendeko egia da basoerdiak hartzeko gelditzea. Terroibosa, oloesnea eta lakoak saltzen dituzte orain tabernetan. Egunkariko denbora pasak egin bitartean, kafesnea gozaltzen duten gizon zahar kulturetak laster hilko dira. Eta Andre Xarrak, ba, gu ere, ez? Euren lagun txapeldun tripontziekin batera. Orduan, agian guk eskatuko ditugu basoerdiak tabernan, eta edango dugu erdia, baino gutxiago, ez? Bueno, niri poema hau izugarri guztatzen, hain zuzen, ahalduntze hortatik datorrelako, ez? Plazak hartzeko, plazak eraldatzeko, ez? Ahalduntze horren ariketa delako, eta, bueno, hasieran, jardunaldi hauetan aipatzen genuen helburu hori, ba, poetikoki ere adierazten duelako. Bai, laugarren etxeko lana, afektuak gorpuztea da.
hau ere hainbatetan aipatu dut, ez? Baina egia da hizkuntzaren irakaskuntzari begira ba hainbat joera ditugula eta egia da behintzat gaztelania eta literatura eta euskara eta literatura ematen den lekuetan, bai? Ez da gauza bera frantsesa eta literatura eta euskara eta literatura ematen den lekuetan, euskara eta literatura eta gaztelania eta literatura ikasgaiak eskaintzen diren lekuetan eta gu jaso ditugun galdetegiek zor galdetegi asko egin ditugu, ez da esperientzia bera. Joeraren ikuspegitik, berriro ere. Ez da esperientza bera, eta bueno, artikula asko atera dira prentxan tabarrez. Jende askok esaten du, ba, askoz ere kultura gehiago lantzen duela gaztelania eta literaturan, euskala eta literaturan baino gehiago. Bai? Horrek eta afektuak, ez, kultura bada afektuak gorpuzteko modu bat. Eta egia da, euskara irakasteko moduak, eta bueno, Kika Monarrizek ere egin zuen, egin zuen gaztekin sai hortan atera zan, ez? Euskara irakasteko modua birpentsatu behar genuela. Euskara irakasteko moduan eta euskal kulturaren imaginario batean hitz idatziak eta liburuaren kulturak eta garrantzia duenak. Nagusitasun handia hartu du eta gainera, bueno, ez? Liburua berandu etorri zen, hitz idatzia berandu estandarizatu dugu, tabar, bueno, eta hor baditugu bain bat arrazoi horri ere heldu izateko, baina horrek ekarri du askotan ere ba hitz idatziaren eta ez zuzentasun horri lotua egotea. Eta horrek ekarri du hitza gorputzetik askoz gutxiago pasatzea kasu batzuetan. Ez? Ordan, nik uste dut pentsatu behar ditugula eta orain ez dakigu segituko duen kurrikuluma diote Espainiako orain diotenez bai ez dakigu segituko duen abian jarri duten Lomloe berri horrek edo aldaketak etorri duren, baina printzipioz Lomloe horretan alfabetatze multimodalaz hitz egiten da eta beraz kasu honetan ez da bakarrik ja kurrikulunak eskatzen digula alfabetatze multimodala lantzea eta badela hitzak bere dimentsio guztiekin dituen harremanak lantzea, alegia irudiarekin, hotsarekin, gorputzarekin, mugimenduarekin, ora hitza egita hitz plastikoa, bisuala eta haragizkoa, ba hori da alfabetatze multimodala. Hori oraintxe sartu dute, egia da, ez, Europa mailan askoz lehenago landutako zerbait dela, ez, baina gurean oraintxe sartu dute kurrikulumean eta horrek ekartzen du hitza lantzerakoan ba bestelako dinamika batzuk pentsatu behar ditugula, ez dena bakarrik testu eta ez da testu idatzea, ze testu idatzi bat egon daiteke bere osagarri bisual guztiekin, bere hitzaren kolore guztiekin, baina hori ere landu behar dugu eta horrek ere ekartzen du euskal hitzarekiko euskal hiztunok bestelako jarrera bat izatea. Bai, ze afektuak zeharkatzen dira beste kolore eta nabartze horietan. Afektuak gorpuzteko beste modu batzuk, ba, denok ezagutzen dugun bezala, esperientzia kolektiboak sortzea da, eta trukerako espazioak proposatzea. Eta bueno, hori bai, denok ezagutzen dugu, baina bueno, pixka bat gure dinamikak pentsatzerakoan, ba, izan daitezke gida moduko batzuk. Eta Elena Olabek ere, ba, igurtzian, ba, pixkat elkar igurtze horretaz ere hitz egiten du poema honetan, ez? Afektuak sortzen direla, ideiak sortzen direla, pentsamenduak sortzen direla, elkar igurtzen dugunean. Eta beraz, orain aipatzen da digenean euskalduntze hau ez etorriko elkar igurtzen ez badugu, bai, afektutik eta baita auzitik, eh? Igurtzian, ingurukoarekin kontaktuan moldatu ditugu gorputzak, ulertu gure mugimenduak. Klima bihurrituen baldintzapean definizio berrien beharraz mintzatu zaizkigu. Baina guri gauzen definizioak bezain beste, existentziak arduratzen gaituela. Oraindik ez dakigu zeren zain gauden. Zein frikzio probestu gura dugun, poetika berri batez munduaren bihotza astindu ahal izateko. Bai, eta horretarako munduaren bihotza astindu ahal izateko ere, ba, igurtziaren garrantzia, eta gure kasuan, ba, bihontza, ez, mundu astindu nahi dugu ere euskalduntzetik, besteak beste. Ba, bosgarren etxeko lana, bai, bosgarren etxeko lana da, zubiak eta harridurak sortzea, biak batera jarri ditut, bai, zuzen ere, harridura sortzeko ere, norbaitengan harridura sortzeko, norbait hori zerbait ezagutu behar dugu. Jakin behar dugulako zerk
harritu dezaken. Horrekin esan nahi dut, badakit ez dela erresa eta hemendik hitz egitea da gauzarik erresena, bai, gero lokatzetan sartzea eta gelan sartzea da zaiena, eh? Horregatik diot, bai, guztia dela, hola pintza sartzekoa. Egia da, eta hori adibidez irakaskuntza masteran gero praktiketara doaz, eta horrek nerik ere eman dizkit jaso ditut esperientziak, ez? Eta harritzeaz eta harritzearen aipatzen genuela, bai, ikasle testu mota batzuk eman dizkien irakaslei esateko probatu ikasleekin, ez? Eta Barakaldoko batek irakasle diarduena Barakaldon, baina irakaskuntza masterra egiten ari zenak esan zian, jo, mantzenian testu hori jarri dut eta geratu dira denbora guztian testuaz pentsatzen da gaia zelako, bueno, ba, kasu hortan zan ume bat eroste txerraldoian narrazioa eta ume bat agertzen zan paketatua eta zatikatua, amak galtzen du umea supermerkatuan eta agertzen da zatikatua eta enpaketatua umea, eta amak topatzen duenean esaten du, askoz garestigo dago ondoko supermerkatuan baino. Bueno, hori motxean kontatuta, interesa baduzu bialeko izuet, baina marka dituna. Bueno, hori, ba, ostia, horri, baina horrekin egon ziren egun osoa, zer esan nahi du horrek, zer esan nahi du horrek, eta diot, harridura hortatik, gauza askotaz hitz egin zuten, ze bueno, hitz egiten da kontsumaz, hitz egiten supermerkatuen egituraz, hitz egiten zan, hainbat gauza daude hor, baina harridura hortatik, eta horrekin esan nahi dut, askotan kosta egiten zaigula badakit, ba, ohituago gaudelako, beste, bueno, eta liburuak eta bar, da, ere jasotzen ditugolako beste egitura batetik, eta bazterrak ez nahastetik esan dezagun, baina batzutan, hain zuzen, gauden, aipatzen ari garen gai hauetan, harritzak eta bazterrak nahasteak dira konektatzeko modu bat, bai, hori pixkat adibide erres bat esan da. Eta gero haien adinean dituzten kezkei lotuta, ere, bai, sexualitatea eta beste mila gatazka sozialak eta beste mila gai izan daitezkenak. Pixkat, zubiak eta, oza, harritzeko bide hortan, ze harritzeko bide hortan ez euskarriak eta gaiak birpentsatu behar ditugu, ba, lehen nahi batuta, ora, ze euskarri eraman ere izan daiteke harritzeko modu bat, eta hori komikiarekin gertatu zaio jende bati, ez? Komikiara biltza eta batean ba, dinamikak aldatzea, eta hori izan daiteke, oza, komikia, harritu behar ditugu formatuekin, eramaten ditugun formatuekin, baina klasean jartzeko, ez? Formatuekin, da harritu behar ditugu gaiekin, edo iruditzen zaiti izan daitekela, ze esatea. Iruditzen zaiti izan daitekela modu bat gurekin konektatzeko, harritzeak, eta bestetik, zubiak eraitzeko eta errotze prozedura lantzeko beharra ere badago, bai, harritze horrekin batera. Eta errotze prozedurak aipatzen ditut, iruditzen zait, eta hori behintzat beste mintegietan irakasleek esaten diate ere gauza bera gertatzen zaiela, beraz agian zuei ere, geroz eta zailtasun handiagoak ditugula, ba, ikasleekin erreferentzia komunak izateko, baina guk haiekin eta haiek euren artean, ez? Eta orduan bilatu behar ditugu moduak, ba, bai erreferente bitartez, bai kontzientzia historikoa eta genealogiak landuz, eta baita osagai simboliko landuz, bilatu behar ditugu moduak erreferentzia marko konpartituak sortzeko. Oso simpleak izan daitezkenak musika zerrendak egiten ditugu eskolan ez dakinun jarriko ditugunak, eta beraz nik badakit musika guzti hau ezagutzen dugula guztiok eta erabiltzen ditut klasean, baina ez ezin daitekela ariketa mota batzuk orain denboragatik ezin ditudanak konpartitu, baina bueno, pentsatu ditugu ariketa mota batzuk gauza horiek egiteko, baina iruditzen zait oso garrantzitsua dela erreferentzia markoak eraikitzea, eta ikastetxeko testuinguru batek aukera ematen du, bai irakasleon artean, bai ikasleon artean erreferentzia marko batzuk sortzeko, adibidez kultur ikuspegitik. Eta kultur erreferentzia batzuk konpartitzen baditugu, baita ere eztabaidatzeko, desadostasunak adierazteko eta gauzen adibideak emateko erreferente konpartitu batzuk ditugu, ez da zubiak dira. Eta, bueno, iruditzen zait hori bi prentsatu daitekeela. Hemen jarri dut komunikatua poema, kasu honetan Itziar Ugarterena, gehiago ez, ba, bueno, gure berak ez egiten duelako zubi bat ere bere aurreko belaunaldiarekin eta ikusteko, ba, bueno, ariketa hori, kasuntan Itziar Ugarte egiten duena, ba, nola egin ere guk ere pentsatu dezakegula, komunikatua. 11 urte izango nituen, teleberria komunikatu batekin ireki zuten, hiru lagun ageri ziren, aizkora bat, sugea, eta isilik egoteko agindua egongelan. Logelara egin nuen, ohe gainean luze eseri.
Guraso bat etorri zen lehenengo, eta besteari deitu zion gero. Bakoitza, alde banatan jarri zen. Eta gogoan dudana hori da, iruron irudia armairuko ispiluan. Hau bizi guztian ezagutu dugu guk, eta nola enuen jakin deskodetzen. Eta hemen gaude edo ez duzu zertaz kezkatu. Uste izan nuen ukitzea ordea, haiengan ere beldur bat nigan sartzea nahi etzutena. Eta bueno, horre egiten du berak, ariketa bat, ez aurreko, ez belonaldi batekin ere, bueno, zubi lan hori egitekoa. Seigarrena, bai, kultur hezkuntzan trebatu, eta hau, bueno, askotan aipatu dudan ez eta bar, ez dut, nahi luzatuko, baina egia da, ez dagoela euskalduntzerik, eta bueno, ez hemen ere kulturgintzan gabiltzen asko gaude, ez dagoela euskalduntzerik kulturran trebatu gabe. Azken batean, hizkuntza batean gaitzen zarelako, kultur transmisio eta bueno, kultur testuen bitartez eta kultura garatzen diren hainbat biden bitartez, gainera egia da, kulturaren bitartez bizi ditugu esperientziak, imaginarioak, barne mundua likatzen dugu, ez kulturak, nik etxean nagonean eta kantu bat ari naizenean entzuten, eta kantu horrek konektatzen ditu duenean nire galdera eta kezka askorekin, horrek elikatzen du nire barne mundua, eta horrek egiten nau gero gai ere, hizkuntza horretan nire hainbat alderdi adirazteko. Eta gero, ba, irudimena sustatzen du, eta bueno, kultur hezkuntzaren bai, hainbat eta hainbat bide, ba, denboragatik hortxe utziko dudana. Eta ez, Lierre taldeak ere esaten du, eta ohartu nintzen horri zuri batek, mila hitzek baino indar gehiago duela, sortzera bultzatzen baitu horrek. Bueno, sormenak ere egiten du eskalduntzeko prozesua, eta sormena landu beharra ere, ba, hainbatetan aipatu da azken garaian. Eta azken-azken etxeko lana, asmatu, berrasmatu eta beprentsatu imaginarioak horixe, eta egia da kultura zari garela, ez, kultura eta kulturaren irakaskuntza eta hezkuntza ba, ulertzen dugula dela kulturaren interpretazio berriak egitea, alegia, ez irakaslearen interpretazioa baizik, eta guztion artean interpretazio berriak egitea eta esperientzia kulturalak transmititzea, eta horrek ekarri beharko lukeela, badugun kulturaren irakurketa berri bat, diot, ba, irakaslea dina eta ikaslea dina eta herritarra dina, egon daitekelako nolabait ere interpretazio berri bat, eta bide horretatik imaginario berriak sortzeko aukera, eta iraganeko imaginarioak beste nolabait egituratzeko aukera, eta horrekin batera ere norbera hotxa gorpuzteko eta norbere ikuspuntutik mundua izendatzeko baliabideak izatea, ez? Eta horrek hori duzunean, ba, erraixago arituko zara hizkuntza horretan. Hizkuntza horretan ere gorputz bat eta hots bat eta imaginari bat sortzeko gaitasuna duzunean. Piskat, hemen denboraz ez gehiagiz luzatzeko, hemen bakarrik ohar bat, eta da, askotan, kultura gutxituan, ez gutxitua denez, euskal kultura eta hizkuntza gutxitua denez, euskara, askotan jasotzen ditugu kanpo imaginario batzuk eta geuk ere indartzen ditugu. Eta orokorrean eskolan imaginario horiek asko transmititzen dira. Euskaraz euskaraz irakurri bar da, ez aspergarria, ez dago ezer interesgarria. Osea, badaude halako mantra batzuk, euskal musika ez da batera gustatzen da, ze euskal musika. Zertaz ari zara popaz, ari zara, ez, jasaz, ze euskal musika. Ez, badaude mantra batzuk errepikatzen direnak imaginario euskal kultura eta euskalduntzaren inguruko imaginarioa direnak, direnak sortuak, ez askotan errealitateari loturikoak, baina nahi gabe, behin eta berriro bueno, transmititzen ditugunak, edo agian guk ez ditugu transmititzen, kanpotik transmititzen dira, baina ez dugu asmatzen eskolatik horiek urratzen, edo hori da nire percepzioa, ez? Eta, bueno, pixka bat, asmatu eta imaginariak berasmatzearen ere bada, guk irakasleok hori pentsatzea, baina ikaslei ere aukera ematea ikusteko haien esku dagoela urrengo imaginarioak ere berasmatzea. Eta, bueno, gazte zartuarena irakurtzeko nuen, baina, bueno, ikusten duzu, ba, hortxe beste adibide bat. Eta, bueno, honekin bukatu nahi nuen, zazpi etxeko lan, hola, multzo orokorrean, gatazka hitza zeharka jarri dut, eta jarri dut, keinu bat egiteko, ba, irakaslea ditu nintzen lehenengo urtean, denok ditugu hitz makuluak, bai, tabar. Eta, bueno, afektuen sare hortan, ba, ikasleen lagunago egin nintzenean, aitortu zidaten, klasearen amaieran, beti aritzen zirela kontatzen gaur iratxek zenbat aldiz esango du gatazkaitza. Ez? Orduan, batetik badan niretzako gatazkaitzak
Arrezkero badu beste afektu bat, ze goratzen ditut, bueno, gainera asko ere kulturan dabiltza gaur egun, oso talde, niretzat oso talde garrantzitsua izan zen, eta goratzen dut, ba, bueno, gatazkaitza, eta arrezkero ere aritzen naiz hitz egiten duan bakoitzean, gatazka, ez ebai, baizik eta gatazkaitza pixka bat ez arintzen, baina eraberan iruditzen zait, hain justu euskaldentzeko prozesuan momentu honetan gatazkak izendatzeko beharra dugula, gatazkak hezkuntza egituran, gatazkak ikasgelan askatzeko, baina izendatu behar ditugula guztion artean, ba, bueno, beste bide bat egiten jartzeko. Eta eskerrik asko eta desadostasunak eta nabardurak entzuteko oso oso prest. Bueno, eskerrik asko, iratxe, ez, bueno, zazpietxeko lan, ondo notatua, gaina batzuk bideratzeko bideak ere bai. Ez dakit norbaitek askarra eskar zerbait galdetzeko, proposatzeko, esateko daukan, bizpairu minutu, gero kafearik kenduko dizkiogunak, bestalde. Edo bestela berari kafean, gero kafean, hori da, vale, etorri, pasando. Edo idatzi, idatzi, eta benetan idatzi, zen nahi dut, nabartu nahi baduzuen nire eskolan hau ez da gertatzen daula, edo praktika ona egiten dugu, izugarri eskertuko dizuet ekartzea, zazken batean gauza batzuk foroz-foro ere ari gara transmititzen, ba, transmisio hori, aldik eta guztiontzako baliagarriena izan da din, bai, orduan, ba, eskertuko dugu, bai? Thank you.